Eguerdi on, ongi etorri guztioi. Hilaren 25ean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduek tanuraldi historikoa bizaki nuen. Egun horretan, Gasteizen adieratze genuen azken urtean egindako lana arrakastatsua izan dela. Lortu dugu gutxieneko pentsioak, langile gutxieneko soldata 100eraino osatzeko gure herri legegilearekin proposamena laguntza masibo izatea. Bai gizarte erakundeen, sindikatuen, pertsona garrantzitsuen eta 155.000 sinadura baina gehiagoren aldetik. Agenda politikoan jarri dugu. Bizi baldintza duina lotzeko diru sarrera nahikori ez duten adineko pentsionekiko elkartasuna. Emakumeak lanean eta pentsioetan diskriminatzen dituen biderakeria soziala erakutsi dugu. Pertsona askorentzat erreferentzia izatea lortu dugu. Mobilizatu egiten gara eta inor ezer oparitu ditugun kolektiboa gara. Badakigu borroka dela gure helburua lotzeko bermea. Eta berandu baino lehen lortuko dugula Euskal Erkidego Autonomoa eta Nafarroan pentsiodun guztien legearen bidez diru sarrera nahikoak eta pentsio duinak bermatzea. Gure sendotasunak agerian utzi du zenbat alderdi herritaren gai publikoetan parte hartzeko duten sentsibilitate eza eta mespretxua. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOEk esan dute ados daudela gure proposamenaren funtsarekin eta gure jarduarekin, baina betoa jarri diote proposamen hori legebiltzarrean eztabaidatu eta bozkatzeari. Arrazoirik ez dutelako, beldurra dutelako eztabaidatzeko. Beren ekintzetan ukatu egiten dute bere hitzekin baieztatzen dutena. Eta legebiltzarraren txosten juridikoa baliogabetu nahi dute. Euskal Erkidego Autonomo Gobernuaren txosten partzial eta oinarririk gabeko batekin izapidera onartuz. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOEk zuen erabakierekin aukera historikoa galdu duzue lan prekarietatearen eta aitortu gabeko zaintza lanen mende dauden milaka emakume adindun pentsiodunekin justizia egiteko. 90.000 adineko pentsiodunekin bizi baldintza duina lotzeko etxebizitza erosoa behar dituzten arreta eta zaintza zerbitzuak elikadura osasuntsua eta osasun integrala. Naiz eta begiak estali pobrezia, genero diskriminazioa eta lehen prekarietatea ez ikusteko ez diote existentziari utziko eta guk horiek desagerratze arte borrokan jarraituko dugu. Eta borroka hau irabazi egingo dugulako pentsiodunak aurrera! JG irabazi arte! JG irabazi arte!